Nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gaude zuen nahi duzuen bizitza sortzen, supersekretu hauek praktikatzen, espero dut baietz. Gogoratu energia gehala eta arreta balin badijoa gauza negatiboetara hori hasiko da. Eta alrebes, gure arreta juten bada gauza positibotara hori ere hasiko da. Praktikatu eta kontaidazu. Aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Ezaztu trilogia derronetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oraintxe bertan eta nere web orrian kriston entrenamendu hau guztia martxan jartzeko. Ez galdu denbora. Nola kudeatu dezakegu energia guk nahi duguna lortzeko? Lehenengoa, energiarik galdu gabe egotea. Bigarrena, nola mantentzen dugun energia hau. Eta hirugarrena, nola areagotu dezakegun. Gu despistatzen geanean, edo gauza toksikoak, gauza negatiboak, txutxu-mutxuka egotea, despistatzeak, horrek entzen digu energia. Zer egin behar dugu? Gu lortu nahi dugun horretan energia guztia area bideratu. Bakarrik lortu nahi duzun horretan jarri fokoa eta kendu fokoa min ematen dizuten edo despistatzen zaituzten gauza guztietan. Hau praktikatzen baduzu egunero eta egunero zenbat eta ordu gehiago beto, azkenean maisu maestra batean bilakatuko zea. Gaxo balin bazaude eta sendatu nahi duzunean zure kontzientzia osasunerantz zuzenduta egon behar du. Eta berdin laguntasun onak nahi dituzunean, kualitate horietan zentratuta egon behar dezu. Ikasi nahi duzun horretan kontzentratzen eta hori guztia zure menpe dago eta beste guztiak aitzakiak dira. Zerbait txarra gertatzen zaizunean, kendu hortik arreta bestela indarri gabe geldituko zea. Gogoratu arazoak onura ekartzen dutela, mozorro badirela zu hazteko. Hoiek gainditu ostean, zure bertsio onenago bat bilakatzeko. Hori noiz ematen da zenbat eta azkarrago pentsamendu txarri buelta eman eta kontrako norabidean jun, ekintza horiek zenbat eta lehenago egin azkarrago aterako zea hortik. Imaginatu zure lagunik onenak alde batera utzi zaituela. Eta zeingo duzu, zentratu denbora guztian pentsamendu txar horietan edo aldiz buelta emateko pentsamendu horietan edo agian distantzia bat jarri beharko duzu momentutxo batean. Jendea normalean arazoen aurrean geldi egoten da, ezin aurrera egin. Zer egingo duzu lagun honekin? Edo berarekin hitz egin eta saiatu laguntasuna indartzen, edo agian iritsi da garaia pixkat distantzia hartu behar dezula pertsona horrekiko. Ezin dezu gelditu hor bueltak eta bueltak ematen arazo horri. Demagun hizkuntzak gaizki dijoakizula beste arazo bat, ez? Ze geldituko zea hor, hola, edo saiatuko zea gehiago ikasten, errefortzatzen eta aurrera egiten. Biktima paperetik urrundu zaite. Kiroletan baldar xamarra zehala, entrenatu. Hobetu nahi baduzu, noski. Musikan ez zaizula ateratzen abesti hori, gehiago praktikatu. Alde egin biktima paper horretatik eta konzentratu zaitez zure bertsio onena izaten eremu guztietan. Aurrera supertxikiak eta superfamiliak. Nahi dute eta ikon volumenan gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa